hasi baino lehen aurkeztuko gera. Begira, bera, txepo du izena eta baju jorea da. Eta ni berriz, andurina dut izena eta ipuin kontalaria.
gerlari baten. Iritsi zen. Eta gerlariarek zaldi bat behar zuelako guda baterako gau batean azaldu zitzaien uneari. Azkenean erdi etxita, jauregi dut joan zen, eta beste gau batean. Hamaixei! Hamaixei! Zer dezu? Begira zen hortu du. Kuriosidade handiz, galdetu dio itxaso,